Funtzio nolako izango litzateke? Negatiboa. Eta isaren koefizientea positiboa. Orduan, erauntakoa da. Negatiboa eta positiboa. Atakoa itzaguke horrela. Beherakorra. Orduan, lehenengo jakin bat dugu, nondik hasten den eremua. Hortarako 0 aurkitu bat dugu. Jarriko dugu, isaken 3 izan behar dula 0 baina handiagoa edo berdina. Pasatzen dugu beste aldera, eta gelditzen zaigu, isak izan behar dula 3 edo handiagoa. Horak hori da ingo duguna. Isa eta i jarri, eta hemen jarriko ditut 3 eta gero gogoratu. Balioak hau dira, ez da? 0, 1, 4, 9, 16. Karratuak, orduan, eingo diot, gehi 1, gehi 4, gehi 9. Era hortara, karratuak atako zaizkidalako, ez da? Eta ez zaizkit komarekin aterako, Hau dira, erabiltzen ditudanak. Urrengo 25 izango litzateke, noski. Horrezkatuko dugu, orduan, eingo genuke horrela. Isain ordez 3 jarri, orduan 3 kendu 0, orduan da 0. Orain, 3ak kendu eta jarriko dugu 4. 4 kendu da 1, horrek esan nahi du dela minus 2 bider bat, minus 2. Zazpirekin, nijatzen badu zazpi kendu da 4. Orduan, 4-en ardua da 2. Orduan, minus 2 bider 2, minus 4. Eta azkena, 12. Nijatzen dut hemen 12, 12 kendu 9, orduan 9 da 3, minus 2 bider 3, minus 6. 16, erantzten baldin baiet, 19ekin izango litzateke minus 8. Bere eremua 3tik plus infinitora, ibiltartea minus infinitotik 0-ra, eta izango zateke beherakoa. Horren, bigarren egingo dugu. Funtzio honetan, erroaren zeinua positiboa da, eta isaren koefizientea negatiboa. Horren, honea tortzen bagean, izango litzateke hau, ezta? Positiboa eta negatiboa. Izango da beherakoa. Horra, atako litzaguke horrela, beherakoa, zerbait, ezta? Hortarako, hasteko jakiteko eremua nondik den, egin beharko duguna izango da 2 ken isa izan behar duela 0 baino handiagoa edo berdina. Horrak, isa bakantzeko 2 pasatuko beste aldera, eta horren, minusa beste aldera pase behar dut. Gogoratu zaitez, hau da, minus bat pasatzeakoan minusa zatitzen, horren zeinua aldatu egin behar da, horran jarri behar da horrela. Orduan, izan behar du, 2 baino txikiagoa edo berdina. Orduan, gu balioak erabatekoan, aukeratzeakoan, jarriko dugu 2 baino txikiagoa edo berdina. Orduan, pitik hasten gera. Orduan, joangonez, kentzen 1, 4, 9 eta 16. Orduan, kenduko diot 1, orduan ez zer 1, kentzen diot 4, gelditzen minus 2, kentzen diot 9, eta kentzen diot 16. Orain, balioak kalkulatuko ditugu. 0arekin argi dago 0 eta bat duela, batekin izango litzateke erantara. Hau da, 1, 5 bider 1, 5. Minus 2kin, 2, k minus 2 da 4, 4-en erroa da 2, 5 bider 2, 10. Zazpikin, horretu esan minus zazpikin, hau da 9. Horren da, 3 erroa ez da, horren da, 5 bider 3, 15, eta jaiko duzu durreko azten den ez da. Ez du kalkulatu behar askorik, jaiko duzu hau ideala ez, baina bueno, egingo dut bazpere. Jartz boten 14, minus 14, hau da 16. Horren da, 5 bider 4, 20. Horren, hau, grafikoan sartuko dut. Eremua izango litzateke
minus infinitotik bi arte, bi bada eremukoan, ibiltartea izango litzateke zerotik goruntz, orduan zerotik plus infinito arte, izango litzateke beherakorra, ikusten, beherakorra delako. Bukatzeko, faltazaigu kalkulatzea I ardatzarekiko ebaki da puntua. Hau da, I ardatza nun ebakitzen duen edo nun mozten duen. Hortarako nahiko erraza da, jartzen dugu I-xaren orde 0, hemen 0 jartzen badugu, zenbat hartatzen zaigu? Hau, ezta? 5, 2 errokuadroa. Orduan, puntua zen izango litzateke. Izango litzateke, I-xa 0 denean, Ik hartzen du balio. Eta honekin amaituko dugu. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!